Aurrak txokolate jaten ikusteak eman zidan ideia, nola baitere abstraitzen bai dire, munduaz, lekuaz, momentuaz edo denboraz dena delakoa. Eta iruditu zitzaidan halako txokolate kikarakadak, alegia une horiek zergatik ez eramatea behar gehien duten aurrei, kasu honetan vulnerableak direnak behintzat migrazio hauetan behintzat Lesbosen edo alako leku latzetan dauden ume horiei eramatea ume horiek edo txokolate pirula horiek. Kikara laranja hauen arazoia da, oain jarri ditugula salgai kikara laranja hauek Euskal Herriko elkarren da guztitan, eta bertatik atatzen dugun dugu guztia erabiliko dugu kikaraka izeneko liburua finantziatzeko Durangoko azokan ateako duguna, eta bertan joango dira bueno, galderren argazkiak, bai Euskal Herriko zein Lesbosko aurren txokolatarekin, eta gero joango dira tartekatuak testuekin. Argazki horiek testuekin, ba, bertsolari, kazetari eta barren testuak, eta baita ere sukaldari batzuen errezetak txokolatek ikara baten aitzakiarekin. Euskal Indartan eratu nahi dugu proiektuaren bat egitea, azkenan bueno, alik eta elkartasun ikara gara eman eta gundez duzera. Eta bide batez, da, bueno, bertako horrek refusiatuen ezkuntzan laguntzeko ez, bi proiektu lagundu ditugu, pikpa eta refusiko refusiz. Orduan, bueno, alik eta ikarakada gehien saldu nahi ditugu, saldu nahi dugu sarea, alik eta txokolatezko hori barre gehien margotzeko horrek esatu behar dugu. Kikara honekin, kolore honekin ere, kikara bakoitza izango dela salbamendu txaleko bat. Kikarakada bakoitza, kikarakada bat erosten edo saltzen dugun bakoitzean salbamendu txaleko bat saldu edo behintzat bideratuko dugu. Eta baita ere azken apunta, eskuratzen baldin bazute kikara hau, sareetan zabaltzea gonbidatzen dizuegu, gure kontuak etiketatuz, kikaraka kontuak Facebook, Twitter eta Instagram dauzkagu, gora txokolatezko traolara bidezak ez du, eta bueno, pixkatea sarea zabaltzen den, eta ba, laranja hau, galderrek esan duen bezala, pixkaneka euskal solidaritzaren ikur bilakatzen den.